Ospatzeko elkartzea baino gauza ederragorik ez dagoela, esan daiteke. Eta gorkoan hemen, ospakizun baten berri ematera eta eman nahi dizuegu. Larun bat honetan, hemen Etxarri Aranatzen, lehen herri galdeketaren 10. urteurnaren bueltan elkartuko bai gara guztiok. 10 urte igaro dira 2014ko apirilaren 13an Euskal Herriaren estatus politikoari buruz antolatu zen lehen herri galdeketatik. Erabakitzeko eskubidearen bidean beste pausu bat eman zen egun hartan. Etxarriko herritarrak elkartu eta bozka bidez nahi zuten herri ereduaren alde egin zuten. Horrek bidearen lehen harrietako bat jarri zuen. Ondoren bi urtetan zehar 207 herrietan antolatu genituen herri galdeketak. Horretarako modu xume batean herrian 11 ekitaldi antolatu ditugu 13 gure eskudagorekin batera. Alde batetik erakusketa xume bat izango dugu Etxarrin egin genuen guztiaren azalpen xume bat eta gure esku dagok 10 urte hauetan egin duen bidearen inguruan. Horretaz aparte, kale giroa izango da, erraldoiak, gaiteroak, sakana kantuz, bazkari herrikoi bat ere izango dugu eta ondoren txaranga eta musika plazan. Eta giro ederra izateaz aparte, baita ere beti aipatzen dugu lehenengo izatearen meritua bigarrenak ematen diola. Ez dala berdina lehenengo izatea eta bakarra izatea. Orduan garrantzi berezia dauka lehenengoaren atzetik etorri zen Arrankudiaga, bigarren, hirugarrena etorri zen laugarrena eta horren atzetik 208 herri izan gara herri galdeketak bultzatu eta burutu ditugunak. Orduan herri galdeketa guztietako herritarrak gonbidatuak zaudete, eguraldi bikaina izango dugu eta gonbidatuak zaudete Etxarrin ospatzera eta hurrengo pausoak ematera. Mugimendua sortu nahi dugu. Burujabetzaren prozesuan aurrera pausuak emateko eta subiranotasunaren auzia agenda politikoaren erdigunean jartzeko. Duela 10 urte olatu txiki batek Euskal Herri osoa busti zuen uholdea ekarri zuen. Pixkanaka egiten baita herri libre baterako bidea. Beraz, pixkanaka, pausuz pausu egingo dugu guk ere bidea. Eta hurrengo pausua larun bat honetan emango dugu. Herri libre bat nahi dugu aldarrikatuko dugu egun osoan zehar, Etxarri Aranatzen antolatuko dugun egunean.